hasten da preparetan, bueno, bebekari egiten diako kasetan eskaera, eta udalari baimena, eta, bueno, normalean 18-20 postu inguruen edo iminten dire. Aurten gure izen dugu gehiago egotea, baina, bueno, jende ez da egon prest. Eta, bueno, aurten aparte deku korrikakoa, hori normalean sartu izen dugu Euskal Elkartean barruen, baina posturik joan ez egon, bueno, Euskal Elkarteak antolatuten dugu, baina beste elkarte batzuen laguntzak, Jurasko Elkartean, Itaien Bertso Eskola. Ekintza principala azoka da. Helburu nagusie. Bai. Hizkuntzan transmisioa da, baina hor bezpatzuten da apurbet. Bueno, bai produktoreak eta salmenta zuzek. Hemen intzutun dana kalabatzea, dana soloan dugu guzti ez dugu garri, dana... Ez doko zulekurik hemen, Etxerako bezeo zerritxia. Bai, eta zelan da esperientzia? Positibo? Zer garri? Apoiak, larrabuzko jendeak ez dugulako ezetuten zer da, eta orden salga ireko, edo ikusteko. Esperientzia ona, ez? Ona. Giroa ona dago gaur plazan. Eta guraldia be? Ona, dana deko ondo. Zenbat puesto gutxi gora bera pentsatu duzu badago? 22, edo? 22? Bai, 22, osoka, bai. Ondo, jende asko badago? Bai, jende ontsa zida jende, torten bai, nire politoro modala, Bai, eta guraldia be? Eta guraldia ederra. Sortzu eba da. Badago, Elkarte txiki da, eta orduen sortzu eba da. Bueno, era berian, martxa behartzen da, urtero egiten danez, badago ja, ohitura bat hori egiteko eta. Asko bada? Bai, asko da, bueno, herriko jentean zako bat nekoa. Ez dakizu, asko ez. Eusen, oraindik bitxiago. Baina animatuko da, haumendi aurrera etorko da jentea.